Grabatzen ari garen unean gaueko 11 izateko minutu bat falta den honetan, Jakak eta Elordik Zumarrako beloki pilotalekuan jokatu duten Lauterdiko txapelketa nagusiko 3. eta 4. postuaren jokorako norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Aitor Elordirentzat izan da, 22 eta 9 emaitzarekin. Bera zen favorito, naiz eta partida oso parean zegoen, baina azkenerako Maiabitarrak irabazi norgehiagoka eta honen bestez hurrengo igandean Bilboko Bizkaia pilotalekuan Laso eta Peio Etxeberriarekin batera podiumean izango da. Partidaia da goizetikan aldrebestu egin da, izan ere berez Jokin Altuna zen jokatzekoa, material aukeraketan ere aurrekoan bera izan zen, baina sorbaldako, barkatu, ukalondoko edo arazo bat, infekzio bat tarteko ez du jokatzerik izan gaurkoan, eta goizean jakinarazi du enpresen ligak Aitor Elordik jokatuko zuela gaurko norgehiagoka. Partida hasieratik, gogoratuko dugu, batetik Jakak Peio Etxeberriaren aurka galdu zuela joan den astean 22 eta 6ko emaitzarekin Iruñeko Labriten. Aitor Elordik berriz azken partida Unai Lasoren aurka jokatu zuen Iruñeko Labriten ere orain 2 aste, eta horrek etzion bide eman sailkatzeko, baina gaurkoan Altunaren lesio hori zela tarteko jokatzeko aukera eman diote, eta berak irabazi du norgehiagoka hori. Hasieratik ikusi da Aitor Elordi fresko eta jokatzeko zegoela, sakeak oso bizi atera ditu, egia da pare bat falta egin dituela, baina normala da hori Elordirengan, zergatik oso mugan sakatzen du. Berak Lauterdian sakeari etekin ikeragarria atera hoi dio, etekin handia atera hoi dio Aitor Elordik sakeari Lauterdian, eta horrek mugan jokatzera eramaten du, ez? Eta askotan ere hiruko arrastoa ez du igarotzen oso azpitik sakatzeagatik. Baina hori da bere jokoa, horregatikan lortzen ditu ere Lauterdian emaitza hauek. Aurtengoa ez da Lauterdiko onena izan beretzat, baina hortxe egon da azken jardunaldira arte borrokan, eta pixkanaka horixe sakeak hobetzen joan da, tarteka ere apur bat arroxeago, eta Jaka non kokatu etzekiela, ikusi dugu, eta lehen etenaldira 12 eta 4ko emaitzarekin iritsi dira. Ia esan ikuste eri Jaka beldurrez egongo zela, lehengoan kolpe handia hartu zuen, etzen lehiakor izan, esango nuke gainera txapelketa honetan zehar Iraizu Bizarretaren aurka partida oso nahi jokatu zuen, baina Jokin Altunaren aurka, Peio Etxeberriaren aurka eta Elordiren aurka ez da inondik inora lehiakor izan, ez du inongo momentutan aukera apurrik ere izan partidan sartu edo partidaren une erabakigarrian partida irabazteko, eta horrekin ziur Lizartzarra penatuta eta amorratuta izango dela. Etzen erraza ez da ere, beretzat behar bada lengoan jasotako kolpearen ostean gaur Zumarrako belokin partida hau jokatzea, berez Jokin Altunaren aurka, azkenerako Elordiren aurka, baina egokitzen zitzaion, profesional handia gainera Erik Jaka, eta hortxe kantxaratu da, baina iruditzen zait ez duela, ez bere mailatik oso urrun ibili dela, esan bezala 12 eta 4, gero egia da, 14 eta 14 ere gerturatu dela, hor izan du, bolada bat, txampa hartu du, sakean asmatu eta gero zuzenean errematearen bila, berak min gehien egiten duen kolpearen bila joan da, baina egia da errematerako ere aukera asko ez dituela izan, Elordik oso ongi jokatu diolako, azpitik eta piloteoan oso nagusi izan da Elordi, Jakak defentsan ikeragarri sufritu du, pare bat pilota eramaten zituen, baina hurrengoa gero ezin zuen eraman, eta horren ostean 18 eta 9 aurreratu da, berriz ere Elordi sakeari etekin ikeragarria ateratzen hasi da, eriki ez dio abagune bakar bat ere utzi erikek ere ezin zizkion bere buruari aukerak sortu, eta azkenerako 22 eta 9 amaitu da norgehiagoka, esan Jakarentzat ez du esango dejabua izan dela, 8 eta hutseko partziala egin baitio Elordik, baina bai iruditzen zait, kolpea izango zela, batez ere Lauterdian jokatu dituen 4 partidetan
bakar batean izan delako lehiakor eta hirutan ez duelako aukerarik txikiena ere izan partida irabazteko. Beraz, Aitor Elordi hirugarren postuan ikusiko dugu eta hemen gelditu nahi nuke segundutxo bat izan ere zer gertatuko da datorren urteko lauterdikoan, ez? Berez, Peio Etxeberria eta Lasoren urrenez urrenekoa ikusteko faltan, Elordi da hirugarren eta Jaka laugarren. Beraz, urrengo urtean Jokin Altunak final zortzirenetako partida jokatu beharko ote du lauterdian. Hori, araudia une honetan ez dakit zer esaten duen, baina teoria mailan, Altunak jokatu beharko luke eta Elordi geratuko litzake ligaiskara zuzenean sailkatuta, baina hori ikusteko dago, araudiak zer dioen, epaile bakarrak zer erabakitzen duen, eta hause beraz, esan beharrekoa hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan agur.